Hitz egin dezagun irugihar eta gazta bilgarri frigituaren bideoaz. Lehenik gazta eta hurrengo galdera, baztertu hurrengo galdera. Hartu osagaiak, nahastu, gehitu, frijitu, jan eta gozatu. Abiadura bonurik lortu gabe, duitasun probarako denok elkartu eta bildu ahalik eta erantzun zuzen gehien sailkapenaren gailurrera iristeko asmoarekin. Dena ondo nahastu eta gehitu frijitua eta gero jan eta gozatu. Gazta lehenik. Kendu gazta eta egin apustu gazta bilgarriaren alde, hartu irugiharra. Hartu osagarriak, nahastu, gehitu, frijitu, jan, gozatu. Irugihar eta gazta bilgarri frijitu goxo hori nola prestatzen den erakusten duen bideo harrigarria ere ikusi dut, eta egia esan, prozesu guztia ikustea asko gustatu zait. Osagaiak nola uztartzen diren eta emaitza zein orekatua den ikustea benetan zoragarria eta erakargarria iruditu zaidalako. Gero arte, gero arte.